veterano de la kale borroka. Ieu, asko jigo txosna batzordego initzei jego? Izarra, lata puterik ez. Nere izena, Jontxu Borrokaek. Zuek baino kalimotxo eixo handiat. Zuek baino gaupasa geixo inditxiat. Ta zuek baino kalabaza geixo gazoitxiat. Hemendik aurrea, regetoi putezeme hori geixo ez teuzte harrio. Zeixo etxea. Hone Euskal Herriz ere ez di ematen. Kauen dio. Hone Puerto Rico matik. I reggaetoie musikoiedek. Pentsatzen bali uste Euskal Herriko txosnatako movimentu alternatibun printzipizu basurea botatzie regetoi naskarri honek suponitzen eredukin, jai gorrixea uste. Mendik aurrea, benetako musikia jo uste. Ze musika? Zutagar, ertzainak, neu gorriak, etzaiak, deskontrol, roten, brigade loko, kuraia, zea maiz, anestesia. Zautza juk. Bai. Taik, Bai. Hemen txendala. Hemen txendala. La. Bueno. Ze jeu azpetxar loito honek asko jigo txosnatan. Gero pintxatzen dira xedek. Komunikatzei ustet, hori ez dala posible izango. Hemendik aurrea txosnatako filosofisekin bat datoren musiki jarriko uste. Eta hemendik aurrea regetoik ez da uste harriko. Ierra, hiri gendik. Azpetxira? Igortik. Seixo, azpetxire kikorrera eta Letizia Zabaterrien hobetu hilo ez da.